Kaixo, atxaldeon eta ongetorri gaurko itzalira. Gaurkoan, irudien ikusten duzu bezala, cookien inguruko itzaldi bat izango da. Vale? Cookiak, hemen argazin ikusten duzue cookie hitza inglesetik dator eta gaieta badela sentzeko, vale? Baina kasu honetan, ez gode janarez hitz egiten, baizik eta informatika munduan, vale? Edo interneteko munduan, daukagun gauza batez, bale? Eta horri cookieak deitzen diogu. Itzaldiarekin hasiko naiz, badakizu beti bezala, itzaldian zehar, komentarian daukazuela idazteko zuen zalantzak, eta zalantzarik badaukazute, zalantzak argitzen saiatuko naiz. Bale, noizan behin begiratzen jago naiz, eta bestela, itzaldiaren amaieran berriro begiratuko ditut, zalantza horiek nolabait argitu izateko. Zer dira cookieak? Gure ordenagailuan, tabletetan edo telefono mugikorrean gordetako datu fitxategi txikiak dira, web horri bat bisitatzen duzun bakoitzean. Zure eta zure portaerari buruzko informazioa interneten gordetzen duena. Azkenean, gaur egun interneten ibiltzeko, erabili dezakegun edozein tresnat, telebista, ordenagailu, tablet, telefono, edozein aparatu, internetan ibiltzeko erabiltzen duguna, azkenean cookieak erabiltzen dituzte, eta cookie horiek azken izaten dira fitxategi txiki bat, eta fitxategi horretan gordetzen dutena da, erabiltzaileak beraien webgunetan nolabait egiten duten guzti hori nolabait gorde egiten dute. Zertarako? Ondoren ikusiko dugu hobeto zati hauek, Azkenean cookieak zer diren, da orain momentu eran azaldu dudana, eta azkenean orain fitxategi bat, eta fitxategi horretan gordetzen duena da, gure porretara interneteko konexio hori erabiltzeko momentuan, Oda internetekin egiten dugun edo zer gauza, nolabait informazioari gordetzen du. Orduan guzti hau nondik dator, hau ez da gauza berria, cookieak aspalditik daude, gauza da, duela urte batzuk, Europako Batasunak lege bat atera zuen, horrekin batera herrialde bakoitzak berea ere atera zuen, eta lege horretan nolabait honen inguruko gauzetaz hitz egiten zuen, Gauza da, lege hori aspaldi, duela urte desenteia atera zen, baina 2024 arte etzen nolabait derrigorrezkoa aplikatzera. Beraz, legea behin aterata, urte batzuk izan dituzte lege hori aplikatzen hasteko, eta derrigorrez aplikatu beharra zegoen, 2000, bertan ikusten duzu, urtarriak 11-tik aurrera. Egun hortatik aurrera ez dago aukerarik. Derrigorrez, nolabait aplikatu beharra dago lege hori. Eta, lege hau, hemen dakazue irakurri zuet. Datuak babesteko Espainiako agentziak cookien legegida berrian ezarritako aldaketak aplikatzeko bete beharra indarrean sartu zen. Gida hori, aldi berean, datuak babesteko Europako batzordea arautzen du. Azkenean, nolabait, lege honek esatuen duena da, webgune hauek gure informazio hori jaso behar baldin badute, guri abisatu behar digute, ze informazio jasotzen duten eta informazio horrekin zer egin behar duten. Eta hori behin jasota, guk hori onartu edo zestatzeko aukera izan behar dugu. Gero, webgune bakoitzaren arabera, zer gertatzen den hori onartuta edo hori ez eztatuta, beste gauza bada. Orduan, aldaketa garrantzitsuenak cookien legean, web horriak, aplikazio mugikorrek, cookie guztiak baztertzeko botoi eskaini behar digute, ikusgarri eta eskuragarri. Lehen komentatzen dizuena. Aukera eman behar digute, cookie horiek onartzeko edo ez eztatzeko.
vale? Garai batean aukera hauek genituen, vale? Onartzeko, aceptar, ezeztatzeko, rechazar, eta gero, cookie hauek nolabait, zati batean bada ere, pixkat konfiguratzeko, vale? Batzuk onartuz eta beste batzuk ez. Gure nolabait, eskuzten dutez zer onartu eta zer ez, vale? Gaur egun hau pixkat aldatu eginda, gaur egun onartzeko kasuan beraiek ematen digutena onartzen dugu eta kasu batzutan onartzerekin batera, konfiguratzeko aukera ere badaukagu, vale? Baina geroz eta gutxiago. Eta bigarren aukera, ezeztatzeko aukeran, gaur egun, kasu askotan esaten digutena da, ez badugu onartu, sistema erabili nahi baldin badugu, webgune hori ikusi nahi baldin badugu, eta cookieak ez baditugu onartu nahi, nolabait ordaintzeko sistema batean sartu behar gara, bale? Oda ez digute aukera handirik ematen. Ez badugu ordaindu nahi, beraiek eskaintzen digutena onartu beharra daukagu. Ez badugu onartu nahi, ordaintzeko sistema baten sartu beharko gara, ordaindu, eta orduan suposatzen da beraiek cookie horiek ez dituztela erabiltzen, bale? Ordaintzen duten pertsona horien kasuan, eta zure suskripzio horrekin webgune ikus dezakezu zuretzako cookierik erabili gabe, bale? Ze puntura arte den hori firagarria ez dakigu, ze azkenen, enpresen kontrol hori guk ezin dugu egin. Beraz, gauz bada legeak esaten duena, beste gauz bada enpresak esaten duena, eta beste gauz bada egiten dutena, bale? Bai batzuk eta bai beste batzuk. Aurrera jarraituko dugu, bale? Orduan, lege honek esaten duena da, cookie hauekin, adierazi behar digute ze informazio jasotzen duten, bale? Eta zer egin behar dute informazio horrekin, bale? Eta eman behar digute aukera onartzeko edo ezeztatzeko. Gauza da, onartu eta ezeztatu, bai, baina, karo, legeak ez du esaten onartu ezeztatu eta bai edo bai webgunea ikusteko aukera izatea. Vale? Legeak ez die derrigortzen, beraz. Ez badugu kasu askotan cookieak onartzen, kasu askotan ezin izango dugu webgunea ikusi, vale? Sistemak ez digutziko. Suposatzen da, aldaketa hauen nolabait helburuetako bat dela gardentasun handiago izatea, vale? Web orriak eta aplikazio mugikorrak, vale? Erabiltzen dituzten cookie buruzko informazio gardenago eman behar digutela, suposatzen da. Vale? Eta egia da, garai batean gauza berdina egiten zuten, baina ez zuten ezertaz informatzen. Zuzenean informazioa jasotzen zuten eta punto. Vale? Gaur egun, Europa mailan derrigortuta daude. Vale? Eta, helburua, vale? Zertarako nolabait erabiltzen dira cookieak, zenbat denboran biltegiatzaren iraupena, zenbat denboraz gorde behar dute informazio hori, eta instalatzen dituzte hirugarrenen identitea. Cookieak ikusiko dugu mota ezberdinetakoak daudela, baina kasu batzutan hirugarren enpresa baten cookieak izaten dira. Hau da, beste enpresa batek informazio hori jasotzen du, marketing munduan iragarki konkretuak nolabait sortu alizateko, edo merkatuan nolabait jendearen kontsumo dinamika ikusteko, horrelako gauzak nolabait ikasteko, bale? Beste aldaketan bat, cookieak ez onartzagatik kobratzeko aukera, bale? Hau lehen ere komentatu dizuet, bale? Web orriek eta aplikazio mugikorrek cookieak ez onartzeagatik kobratu ahal digute, bale? Beteri informazio argi eta gardena ematen bada. Zerbitzuak ordaindu gabe erabili nahi baditugu, cookieak onartu beharko ditugu, bale? Legeak hori ere esaten du, bale? Aukera ematen die enpresa hauei, cookieak ez baditugu onartu nahi, kobratzeko aukera ematen diete, bale? Ze cookie motak daude. Hemen sailkapen ezberdinak egin ditzakegu, bale? Eta kasu honetan hiru multzo dauzkagu, bale? Kudeatzen dituen erakundaren arabera, hau da, cookie horiek
nor kudeatzen dituen arabera, bale? Beste multzoa izango litzateke aktibatuta dauden denboraren arabera, bale? Hau da, cookie hauek zenbat denbora egoten diren aktibatuta, denak ez dira berdinak izaten. Bale, eta hirugarrengo multzoa izango litzateke helburuaren arabera, bale? Hau da, cookie hauek zertarako erabiltzen diren arabera, bale? Bueno, hasiko gara lehenengo multzo horretatik, bale? Ze, bueno, ba, multzo bakoitzak ere bere multzo bakoitzan bere multzoak daude, bale? Orduan, kasu honetan, kudeatzen dituzten erakundoaren arabera, bale? Alde batetik cookie propioak dauzkagu, bale? Da, bisitatzen dugun webguneak berak sortu dituen cookieak, bale? Webgunearen erabateko kontrola, bale? Eta oro har gure lehentasunen bidez, bale? Hau da, ikusten gauden webguneak ba, nolabait lehen aipatudan bezala ikusi edo jakin nahi dute bere bisitariak, bere erabiltzaileak, ba, zer egiten duten, zer interesatzen zaien, bale? Bueno, kasu horretan ba, cookie propioak, bale? Webguneak berak sortu dituen cookieak izaten dira, bale? Beste alde, lehen aipatu ditudan, hirugarrenengo enpresa baten cookieak daude, bale? Eta, ba, kasu honetan, gutxi gorabehera gauza berdina, kasu honetan desberdintasuna da, kasu batean propioak webguneak berak sortutakoak direla, eta bigarrengo kasua, hirugarrengo cookie hauek, ba, beste enpresa batek sortutako cookie dira eta beraientzako informazioa dira, bale? Azkenan webguneak iragarki hauek erabilita dirua lortzen dute, bale? Eta cookieak, ba, iragarki hauek nolabait garatzeko eta tresna bat dira. Beraz, azkenan, ba, beti bezala dirua dago tarte, bale? Bisitatzen dugunaz besterako webguneak sortuak, bale? Nabigatzailea eta online pribatutasun tresnak konfiguratuz kudea daitezke, bale? Bueno, cookieak kasu batzutan kudeatu daitezke, hau da, aldaketa txiki batzuk egin ditzazkegu guk adierazteko zeintzuk onartzen ditugun eta zeintzuk ez, baina hau ez da beti horrela, bale? Webgune bakoitzak aukeratzen du ze cookie jartzen dituen bere webgunean, bale? Bereak, beste enpresa batzuenak, eta beraiek nolabait aukeratzen dute, ze aukera ematen dioten erabiltzaileei cookie horiek nolabait kudeatzeko, bale? Beraz, kasu batzuetan ez digute aukerarik emango kudeatzeko, bakarrik onartu dezeztatu, beste kasu batzuetan onartu dezeztatu, eta onartzen ditugun artean, ba, gauz batzuk derrigorrezkoak izan daitezke, baina beste asko ez, bale? Eta nahi izan ezkero, ba, horiek ez ditugu aukeratzen, bale? Bueno, ikusten dudanez, zalantzarik ez dezu idatzi, beraz aurrera jarraituko dut. Bueno, bigarren multzora pasako ginateke, bale? Kasu honetan, cookieak aktibatuta dauden denboraren arabera, bale? Aurreko multzoa kudeatzen dituen erakundaren hori izan da, orain aktibatuta dauden denboraren araberako multzo horretara pasa gara. Honen barruan ere, multzo ezberdinak daude, bale? Edo talde ezberdinak, eta kasu honetan, saioko cookieak dauzkagu, bale? Aldi baterako izaten dira, nabigatzailea iztean, bale? Hauek ezabatu egiten dira, bale? Eta ez dira gordetzen. Bale? Ez dute konfiguraziorik behar izaten eta automatikoki kudeatzen dira. Kasu honetan, ba hori, hauek ez ditu kontrolatzen hor daude, baina guk erabiltzaile bezala ezin dugu ezer egin hauekin, bale? Nabigatzailea, hau da, Chrome, Firefox, Microsoft Edge, Safari eta horrelakoak irekitzen ditugunean, ba, hauek automatikoki aktibatzen dira, eta nabigatzailea ixten dugunean, ba, automatikoki jaso duen informazioa ezabatu egiten da, bale? Bueno, beste taldea, bale? Aktibatuta dauden denboranerako beste taldea edo multzoa, bale? Cookie iraunkorrak dira. Izenak berak ja asko esaten digu, bale? Nabigatzailea itxi ondoren gailuan geratzen dira kasu honetan cookie hauek, bale? Nabigatzailearen konfigurazioan konfigura dezakegu iraupena. Bueno, hau ba, bueno, izan daiteke kasu batzutan, baina beste kasu askotan, ba, agian
Ez, bale? Nabigatzailearen arabera, webgunaren arabera, hemen kombinazio asko daude eta kasu guztiak ez dira berdinak, bale? Beraz, hemen ez naiz detailetan sartuko, bale? Baina hori, aurrekoan automatikoki ezabatzen ziren nabigatzaileakoan kasu hau justu kontrakoa da, bale? Naiz eta nabigatzailea itxi, informazioari gorde egiten da, bale? Sistemak jakin dadin, zer egin dugun eta bar. Eta hirugarren eta azken multzora pasatzen gara, bale? Helburuaren arabera, bale? Honen barruan beharrezko cookieak lehen esan dizuet. Webgunean arabera eskaintzen diguten aukerak ezberdinak izaten dira, bale? Kasu batzuetan guk aukeratzen dugu ze cookie onartzen ditugun eta zeintzuk ez, bale? Baina hauen artean normalean batzuk derrigorrezkoak izaten dira, bale? Beharrezko cookieak deitzen direnak, bale? Eta, bueno, hemen irakurtzen ze funtsezkoak diren gunearen oinarrizko eta funtzionamenderako. Ezin dira normalean desaktibatu gunearen funtzionaltasunari eragin gabe, bale? Kaso gehienetan ez digute cookie batzuk ezeztatzen uzten, bale? Eta hauek izaten dira, beharrezko cookieak. Izan deteka kaso batzuetan danak ezeztatzeko aukera ematea, baina normalean ez da hori gertatzen, bale? Kasu normalena da, irudian ikusten duzuena, adibidez, bale? Eta zati bat derrigorrezkoa izaten dela, bale? Beharrezko cookie hauek. Eta ondoren, badaude beste cookie batzuk, helburu ezberdinekin, bale? Eta hauek, nahi izan ezkero onartzen ditugu eta nahi izan ezkero zestatu egiten ditugu, bale? Bueno, helburuan arabera, aurrekoak derrigorrezkoak ziren, kasu honetan funtzionalitateko cookieak dauzkagu, bale? Gure lehentasunak eta hautatuak gogoratzeko aukera ematen dute, bale? Eta webgunearen edo nabigatzailearen konfigurazioaren bidez kudea ditzakegu, bale? Bueno, hemen ere hitzak berak ja zertarako, helburuarekin erabiltzen diren aipatzen digu, bale? Urrengo taldera pasatu ezkero, bale? Errendimenduko cookieak. Gunearekin nola elkar egiten dugun jakiteko informazio biltzen dute, bale? Gure pribatutasun, lehentasunen arabera gaitu edo desgaitu dezakegu, bale? Aurrekoan esan zela kasu askotan, hemen irudian ikusten duzuen azpikaldeko hauek aktibatzeko, desaktibatzeko, mostrar más detalles eman ezkero, hauen aukera gehiago dauzkagu, bale? Eta bakoitzaren zati batzuk onartu dezazatu ditzazkegu, bale? Alde batetik talde osoa, hau da preferentzias estadistikaz marketing talde osoa aukeratu, onartu edo zestatu dezakegu, baina hauen barruan dauden talde ezberdinak ere onartu edo zestatu ditzazkigu, bale? Hau da, cookie guztiak ezeztatu gabe, bale? Batzuk onartu ditzazkegu nahi izan ezkero. Bale? Errendimenduko cookiearekin geunden, bale? Gunearen nola elkar egiten dugu jakiteko informazioa. Azken hori, webgune horretan zer egiten dugu nolabait gordetzen du informazio horrek. Bale? Hola, asko laburtuta, baina hori da egingo lukena, bale? Eta funtzionalitatea da, guk nola zentzuk dira, webgune baten sartzen garenean, gauzak non nahi ditugun, edo ze tamainan, horrelako gauzak, bale? Eske, gauza asko, informazio asko gordetzen du, bale? Nik bi gauza bakarke batu ditut, baina gauza asko gordetzen dute cookieak, bale? Edozein ataletan, berdin dio ze atal aukeratzen dugun. Hauek izaten dira, neri gehien izorratzen didatenak, bale? Baina, bueno, agian hauek dira erresenak nolabait konturatzeko, nolabait espiatzen edo kontrolatzen ari direla cookie hauen bitartez, bale? Publizitateko cookieak, bale? Iragarkien cookieak.
iragarki pertsonalizatuak erakusteko erabiltzen dira. Publizitate sareetan ez parte hartzea edo iragarkien lehentasuna konfiguratzea erabaki dezakegu. Bale, orduan, hauekin zer egiten dute? Normalean, Amazon, eBay eta horrelako nolabait produktuak erosteko webgunetan, bale, guk begiratzen ditugun produktuak nolabait begiratzen eta gordetzen dituzte. Beraz, edozein webgunetan sartzen garenean, iragarkien atal horretan, guk aldez aurretik ikusi dugun produktu horien iragarkiak agertuko zaizkigu, bale? Eta hori, kukiengatik lortzen dute, bale? Bera, kukiak ze produktu begiratu ditugun dakite eta webguneak kargatzen direnean iragarkietako atal horietan, guri bereziki zuzendutako iragarkiak kargatzen dira, bale? Kuki hauetan gordetzen diren informazio hau nolabait kontuan izan da, bale? Hau da normalean gehien ikusten dugu adibidea, nire ustez, bale? Bueno, labur bilduz, azkenen dana nahiko antzekoa da. Web horriak eta aplikazio mugikorrak, bale, kuki guztiei buruz galdetzera behartuta daude gaur egun, bale? Kuki horiek onartu, baztertu edo konfiguratzeko aukera emanez eta zein ahalbidetzen dugun erabakiz, bale? Bueno, hau badakizue, hori legeak eskatzen duena da, guzti hontaz informatzea eta guri aukera eman behar digutela hori onartzeko edo zestatzeko. Hauza da, gaur egun webgune gehienetan, onartzen baldin badugu ez dugu ordaintzen, baina ez badugu onartzen, ematen digute aukera, dana pak berdinean doa, hau da, zestatzen baldin badugu, ordaintzeko sistemara bialtzen gaituzte, suskripzio hori nolabait ateratzeko. Eta ez badugu egiten, ezin izango dugu webgunearen ez errekusi, bale? Ze zuzenean nolabait erdi blokeatuta geratzen da dena. Beraz, hori da gaur egun daukaguna, bale? Bestaletik, erabiltzailearen pribatutasuna handitzea ingurune digitalean, pribatutasuna handitzarena nire ustez ez da egia, bale? Ze azkenean, guk ez dugu aukeratzen pribatutasun hori zerbitzu bat erabiltzen. Ze azkenen aukera da zerbitzua erabiltzea eta pribatutasuna galtzea, doainik nahi baldin badugu, edo zerbitzua ez erabiltzea. Bale? Azkenek aukera da zerbitzua ez erabiltzea, zerbitzu hori ordainduz. Bale? 3 aukera horiek dauzkagu gaur egun, beraz. Pribatutasun handitu inguru digitalean, dirua soberan daukanak webgune guztietan zerbitzu hori nolabait kontratatuz pribatutasuna mantentzeko, bai, baina bestela ez dago pribatutasun asko, bale? Eta, lineako zerbitzuak ordaindu gabe, erabili nahi baditugu, kukiak onartzera behartuta gaude, bale? Hau da, orain arte, aipatu dizuedana, bale? Mila esker gaurkoan gurekin hemen egotagatik, badakizue astero hitzaldi berri bat izaten dugula, hurrengo asteko gaia, konexio publikoetan, hau da, wifi publikoetan konektatzen garenean, dauzkagun arriskuen inguruan hitz egingo dugu hitzaldi horretan, bale? Beraz, mila esker berriro ere, ikusten dudan ez zalantzarik ez didazue aipatu, beraz hemen utziko dugu, bale? Eta hurrengo hitzaldi batean ikustea espero dut, bale? Mila esker eta hurrengora arte. Agur!